Epa lagunok ongi etorri Laskotxapeles kanalera, ongi etorri Horizon 6 Turbo honetara, edo Horizon Turbo 6 honetara. Epic Gamese detenamentuan doain eskenizun joko horietako bat, eta arkade itzura du, Brian Outrun bezalako joko mitiko hori modukoa, eta gaurko honetan frogatzera gatoz moduzko jokoa den, eta apur bat bideo joko ezberdinak izateko kanalean, ez dudelako hori ere saltzen baten duela, eraz? Jokalari bat. Vale. Jogatu dugu kampaina zen mundu mantzena, eta munduko turra California, San Francisco, nese moduz moldatzen garen. Aurrun eri apur bat egiteko omenalditxo bat, aukeratuko dugu, eze moduz moldatzen garen. Betiko lez, zehatuko nahi salik eta bekinen jokatzen, eta niztitkoak baditugu, ez da dena nire. Vale, gasolina ere lortu dezakegu. A ber, arkade itxo izateko eta bar, eta den izateko jokoa ondo dagoela izan barko da. Eta garaipena gora. Konforme. Ez dakidana da hemen beti irazi behar den, egin boin zegoen joko batean moduan. Bakarrik jarraitu zenuen urrengo mapan dene erabaksiz, gero jarraitu dugu. Horen jakingo dugu beagoa den, edo ez. Gasolina eta gauza gutxago behar ditu. Beraz, honekin joango gara. Aurre, eta horen jakingo dugu, den irazi behar den horrela joateko ala. Kotxe klasiko asko dago. Hori izango da bonifikazioak, puntuak eta handiago izateko.
Ah, vale. Bigarrena. Espero dut txapelketa luzea izatea eta, bueno, formula batean gertatzen den moduan, bakartzen duzun puntuen arabera, hobetzen. Uste dut horrela interesgarrego izango litzatekeela. Vale, conforme. Ocaso. Joango ez honekin joango gara uste dut. Ondo modela. Ikusten dudanaren arabera. Nitroa izango dugu azken dengo bueltarako. Eta gitar montzatu gara zeigarrenak dagoeneko. Laugarren eta hirugarren ditugu. Zakit nobera hori. Lehenengo bigarren eta hirugarren. Zeko berria. Vale. Zubatzen lortu beharko dugula helburu bat. Aurrera jarraitu ahal izateko edo puntu jakin batzu.
Eta irazi dugu. Deja vu. Ondo. Super dago txarto. Kargatzen den. Hori ondo dago. Bueno lagunok, hau izan da dena. Espero dut gustoko izan zaizuela eta horrengoan gehiago.